Kaixo guztioi, arratzaldero bezala elkarrizketaren tarteari lehioa irekiko diogu eta gaurkoan Arkaitz Rodriguez du gurekin, arratzaldeon Arkaitz. Arratsaldeon. Urtarriak 29 dituen honetan, greba orokorraren bezperan gaude, gehiengo sindikal eta sozialak deitutako greba orokorra. Nola ikuste duzu? 24 ordu baino orduak falta direnean termometroa. Nik uste dut benetan mobilizazio handia izango dela, ez? Eta bakarren batzuk uste dutena, baino askoz ere handiagoa, ez? Horren beharra nabarmena delako, ez? Jendeak sentitzen duelako, ez? Nolabait mobilizazioaren eta azken batean borrokaren beharra, ez? Egoera benetan delako larria, benetan da konplikatua, ez? Jende askorentzat eta askorentzat, ez? Egun hauetan datu asko aipatu da, ez? Nolabait grebaren alde, greba egiteko motibo eta arrazoi asko aipatu dira. Baina nik bakarren bat eman nahi dut, ez? Guke larun batean sortu egin zuen ekimen bat, hemen Bilbon bursaren aurrean, hain justu honako errealitatea salatzeko, ez? Eta da, gehiengoaren, ez, bizi baldintzak eta lan baldintzak prekarizatzen ari diren honetan, badaudela gutxi batzuk, benetan gutxi batzuk, ez, zeintzuren nolabait aberastasun metatua ikaragarriazten ari den, ez. Honako datuak ematen genituen, ez. Euskal Herrian une hontan diren, ez, 16 nolabait aberastasun metatu edo fortuna handiek badute 6.600 milioi inguru. Hori bada, nolabait, EAEko, urtebeteko aurrekontuaren bi heren adina. Datu zehatzagoa ematearren, une honetan Euskal Herrian, aberastasun gehien metatua duen personak, Daniel Mate, donostiarrak, baditu 1.600 milioi euro. Hori bada, Bizkaiak, nolabait, aurtengo kursorako duen aurrekontua adina. Eta hori, nolabait gertatzen da, hain justu horregatik, gehienen nolabait lan eta bizi baldintzak prekarizatzen ari direlako. Une honetan, Caritasen informearen arabera, badira 230.000 lagun pobrezia eta bazterkeria arriskuan bizi direnak. 280.000 dira Eusko Jaurlaritzaren arabera ongizaterik gabe bizi diren personak. Une honetan, herri honetan. Eta horrek esan nahi du, ez daukatela nolabait dentistara joateko adina, ez daukatela neguan behar bezain bestetan berogailua edo kalifakzioa pizterik, ez daukatela modurik, ez, ustekabeko nolabait gastuei aurre egiteko, ala nola, kotxearen matxura bat edo eta kaldera apurtzen zaiela, ez daukatela azken batean hori, ez, hilabete amaierara nolabait lasai iristeko modurik, ez. Hori gertatzen ari da une honetan, herri honetan, ez. Eta horrek gu bagaramatza hori, ez, planteatzera arrazoi sobera dagoela biharkoaren moduko ekimen, mobilizazio, ez, batean parte hartzeko. Azken batean bada, bai, gure lan eta bizi baldintzen, ez, aldeko ekimen bat, mobilizazio bat, baina bada ere duintasunaren aldeko nolabait mobilizazio ekimen aldarri bat, ez. Protestak aldeko atxikimendu ugari bildu ditu, 1000 enpresa batzordetik gora besteak beste, aipatutako gehiengo sindikala, pentsiodunen babesa ere jaso du, baina era berean kontrakotasun nabarmena pairatu du, azken egunetan, entzo ditu Zubi Aurre jaunaren adierazpenak, gaur bertan CBek egindako prentsaurrekoan norabide berdinean, eta bereziki deigarria izan da Iñigo Urkullu lehendakariak azaldutako jarrera. Bai, deigarria, baino ez ustekabekoa, esan nahi dut, gu ez gaitu harritu, ez? Eta uste dut inor gutxi, ez, harrituko zuela, ez, Iñigo Urkulluren jarrerak zen, eta Iñigo Urkulluk egin duena da beste behin ere, boteretsuen, ez, gehien duten hoien defensa, eta hoien interesekin nolabait lerratzea. Eta gehiengoari eta gehiengoaren nolabait behar eta interesei bizkarra ematea. Baina diodan bezala hau ez da zer berria. Hori bera egin du esaterako, hemen, ez, aste luzez, luzatu zen metalaren aldeko borroka horretan, ez. Hori bera egin zuen garaian ere Bizkaiko, ez, erresidentzietako emakumeen borrokan. Hori bera egiten ari da une honetan Gipuzkoan, ez, erresidentzietan ere emakumeek norabait daramaten grebarekin eta borrokarekin. Beraz, bada zerbait nolabait sistematikoki egiten duena. Patronalaren eta lehen aipatu ditudan hoien nolabait interesen defensa, gehiengo zabalaren, ez, langile eta herri sektoreen nolabait interesen eta beharren kalterako. Gainera gehiago esango dut, normalki gehien duten horiekin, ez, eta boteretsu horiekin, ez, elite diren horiekin, elite ekonomiko horiekin oso otzan, ez,
eta oso apal agertu hori da, ez? Eta aldiz gehiengoarekin, langileekin, sindikatuekin, oso arroputz, ez? Eta oso bortitz. Gaur da egunan, sindikatuekin urteak daramatzan bildu gabe. Uko egin dio, ez? Deitzaileek, ez? Biharko grebaren deitzaileek, eta konkretuki, elak eta labek, ez? Luzatu dioten, ez? Bilkurarako eskaintzari. Ezetz erantzun du. Aldiz, astero ikusten dugu nolabait patronalarekin hizketan eta patronaleko nolabait buruzari ezberdinekin argazkiak ateratzen, ez? Diodan bezala, zoritxarrez, ez da zerbait berria, ez da zerbait nolabait ustekabean harrapatu gaituena, bada, lehendakari hori ezaugarritzen duen zerbait, sistematikoki egiten duen zerbait. Urkullu izango da, EAJaren hautagaia hurrengo hauteskunde autonomikoetan, berehala helduko diogu gaiari, baina hauteskunde hotzak edo bozen zalaparta hori ere, nolabait Kataluniatik datorkigu, ez dakigu data zehatza edo hauteskundeak izango diren, baina aste honetan sekuentzia nabarmena ikusten ari gara Katalunian, astelenean parlamentean gertatu zana, atzokoan presoen hitzartzeak 155 inguruko batzar horretan, komisio horretan, distantziatik zelan ikusten duzu Kataluniako egoera? Bistan denez, komplikatua, ez da? Komplikatua. Guri gustatuko zitzaigun, eta hiei, batez ere, independentistei, esan nahi du gustatuko zitzaiegena, baino desente komplikatuagoa, ez? Nola nahi ere guge, hilabeteak, gehiago esango dut urteak, ez? Daramatzagu lanean, ez? Haiekin batera, ez? Erraztearren edo saiatzearren, ez, gai izan daitezen euren artean nolabait ados jartzen, berriro ere, ez, bide horri amankomun edo partekatu baten gainean, ez. Gehiago esango dut, lanean ari gara, ez, aspaldi honetan, subiranista guztiek, alegia bai Kataluniako subiranismoak edo independentismoak, bai Euskal Herrikoak, zein estatuko, ez, gainerako nolabait herrietakoak bat hartuta, ez, bide horri edo estrategia amankomun bat diseinatze aldera. Aspaldi honetan esan dugun bezala gu, konbentzituta gaudelako, ez, une historiko honetan, ez, bai Kataluniako nolabait burujabetza prozesua, ez, bai Euskal Herria bertako burujabetza prozesuaren aurrera biderako, ez, desblokeo aurrera bidera, eta are, arrakastarako giltzarria gerta daitekela aipatutako, elkarren arteko artikulazio edo elkarlan hori, ez. Beraz, horretan lanean ari gara. Bigarren ideia bat azpimarratu nahiko nuke, ez, eta da, bistan da independentismoa nolabait zatitzen denean, ez, egun hauetan ikusi dugun bezala, estatuak irabazi egiten duela. Estatuak orain bereziki badu asmo bat, eta helburu bat, eta da independentismoa zatitzea. Aipatu bide horri, ez, balizko bide horri, amankomun berri hori, ezintzea. Eta, eta azkenik hirugarren ideia bat, ez, nahiko obioa ere dirudiena, ez, baina badazpada bergoratu behar dena. Eztabaida horietan eta akaso arriskua dago hori bistaz galtzeko, ez? Baina egun hauetan Katalunian ikusten ari garenaren, alegia, bai etorraren, ez, inhabilitazio eta destituzio nolabait saiakera horren. Bai garaian, ez, Junkerasen aurka nolabait Junta Elektoral Zentralak eta Supremoak emandako ebazpenen. Bai azken batean hilabete, ez, bi urte luze hauetan, ez, ikusi ditugun, ez, eraso, ez, antidemokratiko hoien guztien erantzulea, bakarra estatua da. Eta zehazkiago, estatu sakona. Azken batean, nolabait, Kataluniako prozesuak aurrera egin dezan, inolako interesik ez duten sektore politiko, ekonomiko eta judizial horiek ez. Bai, eta azken baten ere, 155 inguruko batzordean egon ziren atzo, eta gaur ari dira ere, Kataluniako preso politikoak, baina 155 nolabait joan zan, baina errepresioak bere efektu praktiko eta koerzitiboak uste ditu, eta horrek ezinbestean markatze ditu ere momentu honetan independentismoaren baitan dauden divergentziak. Bai, zalantzari gabe, ez da. Azken batean bi klaseko divergentziak daude une honetan, ez? Nik uste dute nahiko nabarmena dela. Batetik badago, estrategiaren inguruko divergentzia bat, esan nahi dute, badira ikuspegi ezberdinak. Independentismoak nola egin beharko lukeen aurrera, ez? Horren nolabait gainean eta inguruan. Eta gero badago bigarren divergentzia bat, ez? Zoritxarrez, baina egin batean edo egin berean ekidin ezina dena, ez? Eta da, nolabait elkarren arteko lehia, ez? Elektorala eta hegemoniaren nolabait lehia nahi baldin bada. Bi lehia horiek ere, nire ustez, zalantzari gabe zilegi dira.
ez, zilegi dira. Afera da, nolabait nola, ez, bi lehia horiek egonda ere gai diren, ez, bata eta bestea bereizteko, eta ahaldala nolabait bigarren hori, alegia, hegemoniaren inguruko lehia hori kakotxen artean bazteruzteko edo lehen lehia horretatik bereizteko. Eta nola, lehen lehia horretan, alegia estrategia, ez, eraginkor eta partekatu horren eraikuntzan, nola berriro diote, gai diren, ez, akaso batzuen eta besteen posizioak, nabartu, eta gure ustez posible den sintesi batera heltzeko, ez. Edo nola ere, eta 155 aipatzen duzularik, ez? Guk askotan esan izan dugu, ez? 155 hori gelditzeko etorri zen, bistan da, bere efektuak oraindik hor daude. Hori ez zen desagertu nolabait etorraren kargu hartzearekin. Oraintxe ikusten ari gara, nola azken batean 155 horren, ez? Ondorenaren edo segidaren edo ajearen ondorioz, torrak seguruenera akta bakarrik ez, baizik eta presidentzia bera galduko duen, ez? Kenduko dioten. Ados, beraz, 155 hori esan bezala gelditzeko etorri zen. Azken batean, 155 hori badelako aspaldi honetan, ez, bai sortun, bai EH Bildun salatzen aritu garen estatuaren sakoneko involuzio, ez, birzentralizazio nolabait autoritarismoranzko joera horren adierazle bat. Baina zoritxarrez, joera horrek segiko du, sakonean. Horrek garamatza pentsatzera, eta hau ere aipatu izan dugu, une honetan, Madrilen eratu den gobernu hori ziurrenera parentesi bat baino ez dela izango. Osa, parentesi bat luzeagoa edo motzagoa, baino parentesi bat. Esan bezala, sakoneko joera horrek segiko duelako, zoritxarrez nazioarteko ez joeren aldeko haizea ere baduelako, eta beraz, litekeena delako luze gabe, edo azken batean lehenago edo geroago, baina Espainian eskoz ere gobernu autoritarioagoa edo gobernu autoritario bat eratzea, ez? Horrek hainbat hausnarketa, ez? Nolabait gogorazten dizkigu, ez? Eta da, nagusiki edo lehena, zenbat denbora, ez, gehiago, egon behar dugun, ez, Euskal Herritarrok, beldurrez, ez, Ebrotik bera zer gertatuko den, ez, zenbat denbora, beldurrez, nolabait aipatu ditudan, ez, eskuin mutur, azken batean, aukera autoritario horiek, ez, gobernura, Madrilgo gobernura iritsikote diren, ez, zenbat denbora, ez, jarraitu behar dugun nolabait gure etorkizuna, baina konkretura etorrita, ez, gure pensioak, gure hezkuntza eredua, gure lan baldintzak, nolabait, gero eta autoritarioagoa, gero eta antidemokratikoagoa, ez, gero eta injustuagoa den Espainiar estatu horren menpe edo esku uzten, ez. Guk uste dugu hori arduragabekeri bat dala, ez. Eta zentzu horretan, berandu baino lehen herri honek ibili behar duela, ez, bere burujabetzarazko nolabait bidea, ez. Burujabetza hori berreskuratzea, azken batean estatu bat eraikitzea delako modu bakarra, alternatiba bakarra, benetan hemen Euskal Herrian kalidadezko nolabait demokrazia bat eraiki ahal izateko, eta azken batean horrekin batera edo horrek suposatuko luken guzti hori ere gurera ekartzeko, ez. Hasi, bestelako lan eta bizi baldintza batzuetatik, pensio duinak, beharko genukenaren moduko hezkuntza sistema bat, eta bar, ez. Askok esaten dute, ez, baina hori soberaniarena edo independentziarena abentura bat da, ez. Hauk esaten duguna da, ez dagoela abentura handiagorik, ez, gure etorkizuna, eta aipatu ditudan gai horiek denak, aipatu dudan ez, Espainiar estatu horren esku eta menpe uztea baino. Besteak beste, horiek izango dira, EH Bilduk mahai gainean jarriko dituen hainbat argudio. Ikusiko dugu maiatzean edo irailean diren, baina aipatu bezala, hauteskunde autonomikoak izango ditu 2020 honetan, eta aste honetan ezagutu dugu, Maialen Iriarte izango dela, edo behintzat EH Bilduren mahai politikoak hau batez ala proposatuta, EH Bilduren lehendakari gaia. Bai, apustu hori egin dugu eta konbentzituta gainera, ez da. Lehen hitz egin dugu Urkulluri buruz, ez. Gure ustez, Urkulluk, ez, EAJak, eta azken batean, EAJak Urkullu, aukeratu du berriro ere, ez, nolabait lehendakari gai, ez. Horrek erakusten du, ez, zer baino hobeto EAJarena hori, ez, agortutako proiektu bat dela, ez, kontinuidadezko proiektu bat, gestio hutxera, ez, mugatua dena, nolabait grisa, eta azken batean, une hontan, ez, gizarte honek, gure herriaren, ez, parte honek dituen erronkei, ez, erantzuteko ambiziorik eta gaitasunik nolabait ahalmenik ez daukala, ez. Gure ustez, une hontan, ez, eta aro global honetan, gure herriak, ez, gure gizarte honek, erronka handiak ditu, erronka ikaragarriak.
Ziurrenera ez gara kontziente ere, ez, 10 urteko epean, zer nolako errealitate berriak, ez, sortuko diren, ez, bai mundu mailan, baina bai gurean ere, ez. Badugu, adibidez, nolabait, hori ez, hezkuntzaren agorpen evidente bat, ez. Hor, hezkuntza komunitateko eragile guztiek onartzen dutena, ez. Eta aldian PISA, ez, bezalako informeek mai gaineratzen dutena, ez. Beraz, hor behar dugu, bulkada berri bat, ez. Benetan, nolabait hezkuntza sistema eraginkor bat, eta guri herriaren nolabait beharrei interesei erantzungo diena, ez. Badago ere, euskalgintzaz ari garela, edo euskararen egoeraz, orain arteko, ez, nolabait euskalduntze estrategien eta agorpen nabarmen bat, hor, fase oso bat amaitu da, eta fase berri bat abiatu beharrean gara, ez. Badago, noski, gizarte dualizazioaren erronka, aipatu dugu hasieran, zoritxarrez, gero eta gehiago dira, ez, prekarietatean, ez, bizi diren nolabait gizarte sektoreak, ez, ematen ari da, nolabait lan eta bizi baldintzen prekarizazio generalizatu edo orokortu bat, ez. Badago noski larrialdi klimatikoa, hemen luze gabe jarri beharra dago martxan nolabait transizio energetiko bat, ez. Zer esanik ez, transizio feministas, ez. Esan nahi dute, hoiek denak, ez, eta abar luze bat, badira une honetan gizarte bezala ditugun erronkak, ez. Industriaren digitalizazioa, ez, lan munduan emango den aldaketa ikaragarria, digitalizazio horren ondorioz, ez, robotizazioaren ondorioz, ez. Esku artean daukagu ere nolabait ekonomiaren deskarbonizazioaren ezinbestekotasuna, ez. Alegia, baditugu erronkak, demografiaren erronka, esan nahi, baditugu erronka franko, herri gisa, eta guk uste dugu erronka hoiei guztiei erantzuteko EAJ gortutako eredu bat dela, ez. Esan bezala anbiziorik gabea. Herri honek behar du bulkada berri bat, behar du nahi baldin bada duela 60 urtekoaren moduko, ez, modernizazio jauzi bat, konektatuko duena, ez, Europako nahi baldin bada, korronte, ez, herrialde aurreratuenekin, eta guk uste dugu erronka hori, ez, soilik, ezkerreko subiranismoaren eskutik nolabait etor daitekela, erronka horri soilik, ez, ezkerreko subiranismoak erantzun diezaiokela, eta horretarako, eta EAeko hauteskundez nolabait ari garela, erronka horiei aurre egin behar hori, ez, eta horretarako egitasmo hori, ez, ezkerreko egitasmo subiranista hori, hobekien horrezkatzen duen persona Maialen Iriarte dela. Ez horrexegatik egin dugu, aho batez egin ere mai politikoan Maialen Iriarte nolabait proposatzeko erabakia, ez. 2012-2020 zikloaren, bi legegintzaldi hauen metaforitik deskriptiboena estatus berriaren auzia da? Nik esango nuke estatus berri horren nolabait auziak, edo eztabaida horrek ordezkatzen duela, edo errepresentatzen duela, ez, herri gisa dugun erronkarik handiena, ez. Aipatu ditut gizarte bezala, herri bezala ditugun erronka horiek denak. Horiek denak zerbait dute amankomunean. Eta da, hain justu, guztiei erantzuteko herri honek behar duela, ahalmen politiko edo burujabetza nahikoa. Gaur egun ez daukaguna. Gaur egun ez daukagu adibidez eskumenik, hezkuntza nolabait sistema geure nahien arabera eta beharren arabera moldatu ahal izateko. Hasteko kurrikuluma ehuneko handienean Madrilen erabakitzen delako. Edo testu liburuak ere Madrilen inprimatzen direlako, ez? Gaur egun ez daukagu eskumenik nolabait hemen erabakitzeko gure lan baldintzak. Hemen erabakitzeko adibidez pensioak, ez? Bermatu ahal izateko pensio sistema publiko bat, noski pensio duinak, ez? Eskainiko dituena edo bermatuko dituena. Ez daukagu eskumenik, ez da kirol selekzio propioak ere izan ahal izateko. Ez daukagu eskumenik azken batean nolabait eredu soziolaboralez propio eta justu bat eraiki ahal izateko. Horretarako guztirako burujabetza behar dugu. Eta horretarako guztirako noski behar dugu errotik aldatu egun indarrean den, gure herriaren eta Espainiar estatuaren, ez, edo gure herriaren, ez, hegoaldearen eta Espainiar estatuaren arteko harreman eredua. Harreman eredu hori gaur-gaurkoz subordinazio harreman eredu bat da, menpekotasunezkoa. Alegia, Madrilen erabakitzen dira, hemen beharrean politiketako asko eta asko. Eta hori gertatzen da, gainera, nolabait gure herriaren eta gure herriko gehiengoen, langile eta herri sektoren gehiengoen kalterako. Eta ez dut ezer deskubrituko, esaten baldin badut, Ebrotik behera, oroar, Espainiar estatuan den indar harremana, Ebrotik gorakoa, baina desente okerragoa dela, langile eta herri sektoren interesez edo nolabait beharrez ari baldin bagara.
Beraz, guk planteatzen duguna da, burujabetzaren hori ez, estatus politiko nolabait berri horrena dela, ziurrenik eskuartean dugun erronka handiena, ez? Aldatu beharra dago, errotik aldatu ere, esan bezala, Espainiar estatuarekiko nolabait harreman eredu hori, eta behar dugu behingoz nolabait paratu edo finkatu berdinetik berdinerako harreman eredu bat. Alegia, estatutik estaturako harreman eredu bat. Ze haiek estatu dira, guk nolabait haiekin berdintasunezko harreman eredu bat paratu alizateko, harreman eredu konfederal bat, zein erabakitzeko eskubidea, erabakitzeko ahalmena emango dion euskal gizarteari, behar dugu ere, noski, estatu izan. Hori da, EH Bilduk nolabait lusatzen duen proposamena eta egiten duen planteamendua. Bulkada berri bat aipatu duzu lehen, zentzu horretan epertainera posible da, EAJaren ezkerrera bloke berri bat osatzea? Bueno, guk askotan planteatu dugu, hau batez ere Arnaldori entzungo zenioten, esaten, bai, gizarte hau badela oroar EAJak nahiko lukeen, baina askoz feministagoa, askoz berdinzaleagoa, askoz aurrerakoiagoa, askoz ekologistagoa, askoz euskaltzaleagoa. Baina aldiz, hori gero ez dela nolabait proiektatzen esaterako, EAeko gobernuan, ez? Zergatik gertatzen da hori? Gertatzen da, nagusiki, badirelako nolabait bi indar politiko, ustez, ezkerrekoak, edo bere burua, ezkerraren baitan, edo bederen esparro aurrera zalean kokatzen dutenak, baina gero sistematikoki, nagusiki PS, baina sistematikoki zera PNV-ren alde nolabait egiten dutenak, edo PNV-rekin hitzartzen dutenak, Eta bi indar politiko horiek dira PS, esan dut nagusiki, baina azken aldian baita Podemos ere, eta Podemosek, gure ustez, aurrekontu horiek onartzearekin, EAJari, eta onartu dizkion moduan, uko egin dio, egiten ari zaio nolabait ezkerreko alternatiba izateari. Beraz, guk esaten duguna da, badago gure ustez, gehiengo bat aurrerakoia dena, aipatu baloreetan nolabait sinisten duena, edo balore horiek bere egiten dituena, baina aldiz gero gehiengo hori ez da instituzio guztietan, eta zehazki Gasteizko gobernu horretan islatzen. Eta hori gertatzen da, aipatu dudan horregatik. Beraz, gu, batetik esaten duguna da, gu lanean ari gara EH Bildu nolabait indartzen. Eta EH Bildu benetan bihur dadin herri honetako nolabait ezkerreko sektore subiranisten, etxe amankomun eta etxe handian bilakatzen, Baina horrekin batera lanean ari gara, posible izan daitezen aliantza politika batzuk edo akordio batzuk, ahalezko egingo dutenak, esan bezala, nolabait gehiengo sozial aurrerako hori instituzio guztietan ere islatzea, Horrekin, guk ez dugu esaten, nolabait EAJarekin, hitzartu behar denik, edo gerorrek, EAJarekin nolabait hitzartzeko presez gaudenik. Guk esaten duguna da, guk guztiekin hitzartuko dugula, orain arte egin dugun bezala, bestalde, hau ere ez da guztiz berria den zerbait, Garaian, PSerekin hitzartu genuen Gipuzkoan reforma fiskal bat, Podemosekin, partekatzen ari gara gobernuak, egun honetan, Oreretan, Galdakaon, Durangon, eta bar, beraz, ez da berria, baina nola ere, garbi esaten dugu, gure apustua bada noski halako akordioak eta halako nolabait aliantzak ere egitekoak, gauza bat begien bistakoa delako, eta da, EAJak, eta horrekoan esaten nuen, EAJak ez badigu, nolabait eskainiko burujabetzaren eremuan edo burujabetzaren arloan, arlo nazionalean nahi baldin bada, PSek eta are Podemosek eskainiko dutena edo eskainiko digutena, baino gehiago, bistan da, bestelako aliantza eta akordioien aldeko apustua egingo dugula. Zergatik, bistan delako, askoz gehiago dugula amankomunean, arlo sozial eta ekonomikoaz ari garela, Podemosekin eta PSerekin, EAJarekin baino, Berriro diot, horrek esan nahi du EAJarekin akordioak erdiesteari uko egiten diogunik? Ez, guk akordioak egingo ditugu guztiekin. Beti ere, nolabait, baliagarriak diren heinean, langile eta herri sektoreen, gehiengo sozialen interesak defenditzeko edo interesetan aurrera egiteko, eta baldin eta baliagarriak badiren gure nolabait herri burujabetzaren bidean aurrera egiteko. Norabide horretan, azken asteetan nolabaiteko oliostatze bat ere eman da. Nafarroako parlamentuan gertatutako horren lekuko, Irungo udaletxean, eta
baita ere, nik uste evidentea dela ere, Madrilgo Kongresuan gertatutakoak ere baduela harremana horrekin. Eman dira, zentzu horretan urratsak, baina alan dabe, oraindik ere, badirudi, epe ertaineko aliantzak izan daitezkela. Bueno, nik uste dut gauza bat frogatzen dutela, gauza bi frogatzen dituztela, ez? Lehena, PSek eta Podemosek ezkerrera begiratzen dutenean EH Bildu aurkitzen dutela, eta beraz, ezkerrera begiratzen dutenean, ez? Posible direla, EH Bildurekin akordio horiek, gure ustez, berriro diot, gehiengo sozialen mesederako eta gehiengo sozialaren hobe beharrez nolabait direnak, eta bigarren gauza frogatzen dute. Behar da, obiedade bat da edo ematen du, ez? Baina da, posible dela. Osa, posible da, ez, ikusten ari gara. Ez, behar bada, bueno, baduela urte batzuk, ez, posible ez dena, orain, posible da, ez. Beraz, guk galdera hori lusatzen dugu, ez. Posible baldin bada Irunen, ez, posible baldin bada Irunen, zeratik ez da izango posible, adibidez, bueno, Gasteizko parlamentuan eta Gasteizko gobernu horretan, ez. EH Bildu bederen, berriro diot, disposizioa dauka eta borondatea esan bezala guztiekin hitzartzeko, ez. Berez, aspaldi honetan egiten ari den, dagoeneko egiten ari den zerbait delako, ez. Naiz eta, bueno, EJak interes berezia izan eta agertu, ez, proiektatzen, bueno, pues EH Bildu benetan ez daukala nolabait ahalmenik, ez, besteekin hitzartzeko, ez, beti bakarrik egon ohi dela eta bar, hori gezur borobila da, ez. Gertatzen dena da, noiz eta nabarmen, ez, gelditu denean gezur hori, bueno, EJak halako asaldura eta urduritasuna sortu zaiola, ez. Horrek ere adierazten du, noizbait ere esan dut, EJaren aldetik, politikaren ikuspegi oso patrimonialista bat, ez bakarrik politikarena, nik esango nuke herri honena, ez. Askotan, iruditzen zain niri, konfunditzen duela, ez, herria eta instituzioak alderdiarekin, ez, eta pentsatzen duela hain batean, ez, gutxi asko instituzioak eta herri hau berea dela, ez. Eta beraz, berak nolabait egon behar duela gobernuan, berak beti ere zuzendu behar dituela gauzak, horretarako berak, aukera, eta eskubidea izan behar duela. Edo norekin akordioak egiteko, paktatzeko, izan PP-rekin, PSrekin, Podemosekin, baita EH Bildurekin ere kasu batzuetan, baina beste guztiok nolabait ezin dugula lakorik egin, ez? Irunen ikusi dugun bezala, sekulako, sortu zaio, aurrekoan gazteaz esan duen atake de cuernos, no? Ala letxe, ez? Guztiekin, ez? Poligamia, ez? Praktikatzen duen horrek, edo el poliamor, horren modan dagoen hori, praktikatzen duen horrek, sekulako aserrea hartzen du, noiz, eta besteek, nolabait, beren artean ere paktatzen dutenean, ez? Irudiluke hori, ez? EJaren ustea, edo asmoa dela, hori, berak guztiekin paktatu alizatea, baino besteak, gehienez ere, soilik berarekin paktatu alizatea, baino elkarren artean ez. Uk esaten duguna da, hori inoiz horrela izan bada, amaitu dela ez, amaitu dela. Eta esan bezala, EH Bilduk jarraituko duela, guztiekin ere hitzarmenak egiten, beti ere hitzarmen horiek onak badira, arlo nazionalean, zein sozialean aurrera egiteko. Hala ere, etorkizuna eraikitzeko, oraindik ere badira, iraganerak atramilatzen gaituzten auzi batzuk, afera batzuk, nolabait ez, etorkizun hori eraikitzeko, horiek desegitea, ziurrenik etorkizun hori modu nabarmenean erraztuko luketenak, eta horien artean nabarmenki presoen auzia, Madrilgo gobernua eratu berri da, zentzu horretan etxeko lanen artean, edo nolabait konpondu beharreko elementu destakatuen artean presoen auzia dago, eta bere ondorioak izan ere, aurreko astean modu gordinean sortuk berak pairatu zituelako lau atxiloketekin, eta nolabait ere berriro ere ez errelatoaren katramilatze horretan. Bai, hor azken batean badago asmo bat oso evidentea, oso nabarmena, ez, guk estatu sakona deitzen dugun arren aldetik, ez, azken batean hori eskuin edo ultra eskuin, ez, zehazkiago politiko, judizial, polizial eta mediatikoaren aldetik, ez, edozein aurrerapen galarazteko edo saiesteko edo stopatzeko, ez. Sektore horiek, ez, aste honetan atxiloketa horiek nolabait agindu eta txalotu dituztenak, ez, dira, azken batean garaian ezker abertzalearen estrategia aldaketa zapuzten saiatu zirenak, besteak beste gure atxiloketaren bidez, edo gu atxilotuta, sektore horiek ondorenean, ez, aleginak eta bi egin zituzten gezurra dirudien arren, ez, eta eskandalagarria gertatu arren, ez, eta erakundearen nolabait desarmea oztopatzeko eta galarazteko, baita ere, eta erakunde horren beraren, desegitea edo urtzea, ez, oztopatzeko, eta sektore horiek dira, orain, ez, esan bezala, bai Euskal Herrian, baina baita Katalunian ere, ez,
Nolabait, izan liteken edozein aurrera bide, ez? Osea, gatazkaren konponbidean, eta gure kasuan, ez? Baita gatazkaren ondorioen konponbidean, eta beraz, presoen nolabait auziaren konponbidean, izan liteken edozein aurrera bide oztopatzearen eta are nolabait ezintzearen edo galaraztearen alde, ez? Ez da berria beraz, baina bai frogatzen duena edo erakusten duena da, sektore horiek boteretsuak direla, badutela nolabait beren eskutan tresneria, nagusiki botere judiziala, guardia zibila, audientzia nazionala eta bar, nolabait hori ez, herri honen asmoak, ez, eta gehiengo zabalaren nolabait desioak oztopatzeko, ez. Hortik aurrera, esan, nahiko luketen arren, ez, herri hau hori iraganera kateatuta mantendu, ez, nolabait zera horretan, ez, katramilatu, zorionez, ez, esan bezala, herri honetan gehiengo zabala dela, ez, aurrera egitearen aldekoa dena, konkretuki presoen auzian, ez, gehiengo zabala dela behingoz, nolabait auzi horri atera bide justu eta arrazoizko bat ematearen aldekoa dela, eta hori dela eta sektore horiek boteretsuak izanagatik nolabait bataila hori galduko dutela, ez. Bai, lehen aipatu duzu, eta behin baino gehiotan bulkada berri baten garaia, 60 urte atzera ere egin duzu, ez, hausnarketa borobiltzerakoan. Aipatzen dugu, errelatoaren bataila, eta askotan, ia gehienetan lotu egiten da, borroka armatuaren zikloarekin, giza eskubideen urraketarekin, baina horrekin batera, sarri, lehen ere aipatu zuz, EAJaren jarrera patrimonialista hori, badago beste intentzio bat, eta da, ezker abertzalearen proiektua nolabait inpugnatzea, eta nolabait ezker abertzaleak herri honi, bai maila politikoan, kulturalean, sozialean, komunikatiboan edo, ekologismoari dagokionean, eta beste hainbat aspektutan egindako ekarpena desitxuratu eta nolabait inpugnatu eta desagerrarazteko. Hor, aipatzen denaren errelatoaren bataiare hori ere egon badago, nolabait etorkizunera begira ezker abertzalearen aukerak murriztu edo proiektu politikoa ere estaltzeko. Bai, zalantzari gabe, ezta? Aipatu duzu, ez? Hemen badago saiakera bat, ez? Nolabait, batetik herri hontan gertatu dena desitxuratzeko, ez? Eta azken batean gezurrezko errelato bat inposatzeko. Osa, hemen badago saiakera bat, ez? Sektore batzuen aldetik, lehen izpide izan ditudan sektore horien aldetik, ez? Sinistarazteko herri honetan ez dela gatazka politikorik izan. Sinistarazteko herri honetan nolabait violentzia bakarra etarena izan dela. Izan diren biktima bakarrak, ez? Nolabait etak eragindako horiek direla. Sinistarazteko, zentzu horretan, ez? Nolabait estatuaren violentzia guztia, ez? Torturak, gerra zikina, legez kanporatzeak, komunikabideen itxierak, nolabait komunikabietako zuzendarien beraien, ez? Torturak, hori dena, ez? Erbestea, presondeiak, dispersioa, hori dena nolabait gure irudimenaren edo fruitu dela sinistarazten saiatzekoa, ez? Badago, zentzu horretan ere, nolabait saiakera bat, eta, ez, bera, eta kideak, gaizkile hutsak izan direlako, nolabait errelato bat, edo halako zera bat inposatzen saiatzekoa, ez? Eta guk esaten duguna da, batetik, errelato, ezin onartuzkoa dela, nolabait errelato horren inposaketa hori, ez? Batetik, ez daukalako zerikusirik egiazki herri honetan gertatu denarekin, baina bereziki eta are importanteagoa dena, ez? Gisa horretako errelato baten gainean, ez? Alegia, irabazleen eta galtzaileen, ez? Edo justuen eta injustuen, ez? Edo honen eta gaiztoen, ez? Halako errelato manikeo, ez? Eta berriro diote, faltzu baten gainean ez dagoelako, hori egiazko, ez? Nolabait elkar bizitza demokratiko bat eta bake justu eta iraunkor bat eraikitzerik, ez? Errelato horrekin bilatzen dutena zera da, eta da batetik, aditzera eman, ez? Espainia izan dela eta dela, demokrazia eredugarri bat, ez? Eta bestetik, nolabait, deslegitimatu, ezker abertzaleak hamarkada luzez nolabait jorratu duen eta egun ere jorratzen ari den borroka, ez? Deslegitimatu ez bakarrik ezker abertzalearen borroka, eta gaur egun nagusiki ez, nolabait ezkerreko subiranismoaren eta are subiranismo osoaren borroka, ez? Horrekin batera, aipatzen zenuen bezala, badago eskutuko asmo hori, ez? Eta da, nolabait proiektatzekoa, ez? Ezker abertzalearen ekarpen bakarra, nolabait, borroka armatua edo borroka armatuari kasuan garaian, ez? Emandako babes hori edo izan dela, ez? Eta beraz proiektatzekoa, ezker abertzaleak herri honi, sufrimendua besterik ekarri ez diona, ez?
Baina horrek eskutatzen duena da nolabait hori, ez? Ezker abertzaleak borroka armatuaren elementu hori, baina askoz ere gehiago izan dela, eta zentzu hortan herri honi sekulako ekarpena nolabait egin diona, ez? Hasi duela 60 urteko nolabait herri esnatze, ez? Edo herri bulkada horri sustatzetik, edo horren parte, ez? Aktibo eta nagusi, ez? Izatetik, eta hamarkada hauetan guztietan zehar nolabait, Espainiaren, ez? Imposizio horren kontra, eta baita ere, egin batean, ez? Indarrean den, ez? Sistema ekonomiko eta sozial horren kontra, jorratutako borroka guztiraino, ez? Hemen badago erretorika bat edo PNV-ren aldetik, ez, nagusiki edo mito bat, eta da nahi baldin bada herri honetan, ez, gaur egun, ez, bizi dugun, ez, ongizate maila, erlatiboa, ez, baina ongizate maila edo autogobernu maila, hori erlatiboagoa, ez, bere abilezia negoziatzaileari esker, azken batean bere nolabait jardunbideari zor zaiola, ez. Eta guk ez dugu esango noski hori ezker abertzaleari zor zaionik, ez delako horrela edo, ez bederen esklusiban, ez. Baina guk aurregat oso garbi esaten dugu, ez. Ez balitz izan, ezker abertzalearen azken 50 urte hauetako borrokagatik, ez gendukela, ez egungo autogobernu maila hori ere, ez gendukela, ez hezkuntza nolabait, egungo hezkuntza sistema ere, ez gendukela ETB-rik, ez gendukela nolabait euskarazko komunikabide publikorik, eta abar luze bat, ez. Zergatik, hori guztia indar harreman bati zor zaiolako, alegia, herri honen eta Espainiar estatuaren arteko indar harreman bati zor zaiolako, hori guztia, duela 40 urte, ez, nolabait herri honi edo hegoaldeari, ez, Nafarroari batetik, EAEri bestetik, ez, nolabait estatuak, ez, kakotxen artean aitortu zion, ez, burujabetza maila mugatu hori, ez, autogobernu gisa ezagutzen dugun hori, ez zelako estatu horren kontzesio nolabait grazioso bat edo eskuzabal bat izan, ez, hori gertatzen da edo gertatu zen, esan bezala hemen, indar harreman bat bazelako eta eraiki zelako, eta indar harreman hori borrokak eman zuen, eta borrokak eman du urte luze hauetan guztietan. Beraz, horrekin esan nahi dudana da, berriro diot, ez da, nolabait hori guztia ezker abertzaleari zor zaionik, baino ezker abertzalerik eta ezker abertzalearen borrokarik gabe, hori guztia ez zatekeen egongo. 10 urte baino gehiago dira, ezker abertzaleak bere estrategia aldaketa bururaino eramaten azitzenetik, zuen atxiloketak aurten 11 urte egingo dituzte. Zentzu horretan, 10 urte asko dira, barruan are gehiago, luzeagoa dira, baina azken 10 urte hauetan gauza pilo bat gertatu dira Euskal Herrian zein munduan. Eta oraintxe aipatzen ari ginenaren ildotik, aurrera begira eta egungo errealitatearen baitan, ezker abertzalearen barruan transmisioa da erronka nagusienetako bat, belaunaldi ezberdinen koabitazioa dago, egoera politiko eta gatazka modu ezberdinetan bizi izan duten belaunaldi eta militanteak. Zentzu horretan, batetik lehen aipatutako hori, ez, nolabait kanpotik inposatu nahi den errelatorrek sortzen du nolabaiteko autodefensa mekanismo bat, eta bestetik denbora nahikoa egon da edo posible izan da transmisio hori egitea bai ekarpenen norabidean, baita ere ezintasunen norabidean, nolabait asmatutakoak, autokritikak, hori gauzatzeko denbora egon da, edo hori bada erronka nagusienetako bat? Barne mailari dagokionean, Bai, nik esango nuke transmisio hori hein handi batean gauzatu dela, edo egina dagoela, eta horren adierazgarri da, gaur egun, ezker abertzalearen, bere zabaltasun osoan, ulertuta dinamika, eragile, nolabait antolakunde ezberdinetan, gazteak direla, esango genuke indar nagusienetako bat, nagusiena espada, hor, ernaik, azken hilabete, urteetan esango nuke, izaten ari den, indartzea begien bistakoa da, azken urte hontan, mobilizazio ikusgarriak ere, eta oso, nahi balda, jendetsuak, egin dituzte, baina ikusten da ere, nola, esaterako mugimendu feministaren, borroka horretan, borroka eredugarri horretan, mugimendu horretan,
ezker abertzaleak ere ekarpen importante bat egiten ari den, ezker abertzaleko emakumeak noski, eta ezker abertzaleen ekarpen horretan lehen lerroan ez, eta esango nuke aktiboen ziurrenik gazteak izaten ari diren, ez? EH Bildu, ez da noski ezker abertzalea, baina ezker abertzalea ere hor badago, ez? EH Bildu zari garela, ikusi besterik ez dago, ez? Hauteskundez hauteskunde, ez? Eta bereziki udal hauteskundetan, joandak udal hauteskundetan, osatu zituen zerrendak ikusteko benetan gazte asko dagoela, ez? Eta esango nuke esparru eta eremu askotarikoak, ez? Beraz, nik uste dut azken batean aipagai zenuen, ez? Transmisio hori egitea lortu dela, behar bada urte komplikatu batzuen ostean, ez? Eta halako etendura batzuen ostean, ez? Baina gaur-gaurkoz dagoeneko hori, errealitate nahiko konsolidatu bat dela, ez? Guk uste dugu zentzu hortan, ezker abertzalearen, eta oro har nolabait ezkerreko subiranismoaren etorkizuna sobera bermatua dela, ez? Bestela esan da etorkizun handiko mugimendu eta proiektu bat dela nagusiki edo batez ere horregatik, ez? Gai izan delako, gai izaten ari delako belaunaldi berriekin nolabait konektatzeko, belaunaldi berri horiek borrokara, lanera, egitasmo kolektibo honetara biltzeko, eta zentzu horretan, bere nolabait egitasmo horren, ez? Edo mugimendu horren etorkizun gainera oso baikor bat bermatzeko, ez. Baina, denbora aurrera doa, elkarrizketa aurrera doa moduan, eta azkeneko txampan sartu gara, bada, nolabait, ez dakit esan, palmarioa den errealidade bat, eta da, denbora aurrera doan enean, orain, hasi dela militatzen ezker abertzalearen barruan, gatazka armatua bere ordorioak bai, baina gatazka armatua bere gordintasunean ezagutu ez duen lehendabiziko belaunaldia. Eta horrek epe labur eta ertainean ere kulturalki hainbat gauza aldatuko ditu, edo hainbat kontzepzio aldatuko ditu. Bai, aldatzen ari da dagoeneko. Eta asko gainera, ikusi besterik ez dago lan moldeetan, lan ohituretan, ez nola, zer nolako aldaketak eman diren, ez batzuei, eta ez gara horrein zaharrak, nire behintzat gaztetzat daukan nire gure oraindik ere, baina batzuek kasu askotan harritu ere egiten gaituztenak, gu nahi ala ez, beste belaunaldi batekoak garelako, ez. Baina berriro diot, nik uste dut, nolabait, berrikuntza hori, ez, eta egokitze hori garai berrietara, errealitate bat dela dagoeneko, eta norabide horretan aurrera egiten ari dela, ez, bai ezker abertzalea, bai oroar nolabait ezkerreko subiranismoa, ez. Epik berriez ere, nolabait hitz egin genezake, askotan, horretaz, ez, hitz egiten dugulako, nola bil daitezke, ez, nostalgiarik gabeko epika berri hori. Bai, izan nahi dute, askotan esaten delako, transmisio hori ziurtatzeko, ez, besteak beste, borrokak epikoa behar du izan, ez, edo epika puntu bat izan behar du, ni horretan ados nago. Epika azken batean, niretzako emozioarekin daukalako zerikusia, ez? Jendea emozionatzeko gaitasunarekin, eta jendea emozionatzeko gaitasunik ez daukan nolabait borroka batek, nekez izango da erakargarria, hor uste dut, ez da Izaskun Larreategi zen edo beti esaten zuena, ez? Pasion, no? Pasioa. Politikak pasioa transmititu behar du, ez da pasioarekin bizi beharra dago baldin eta erakargarria izango baden. Nik uste dut, gaur-gaurkoz hori, bai ezker abertzalearen egitasmoa, bai bere osoan, ezkerreko subiranismoarenak, baduela, ingrediente hori, badela epikoa. Ez behar bada, batzuek, edo sektore batzu nahiko luketen epika. Ez dakit, gehiago iraganekotzat, jo dezakegun hori, eta molde jakin batzuei, lotu dakieken epika, baina bai epika berri bat. Baina nik pentsatzen dudanean hori, asaterako etaren desarmea gauzatu zeneko moduan, bi estaturen, eta batez ere Espainiar estatuaren nolabait saiakera, oztopo eta sabotaia guztien kontra, herritarren, gizarte zibil antolatuaren bultzadaz, nahi iruditzen zait gauza ezin epikoagoa. Nik pentsatzen dudanean azken 2 urtetan, martxoaren 8an izan diren greba eta mobilizazio feminista erraldoi horietan, zeintzuetan 10 milaka emakume atera diren kalera, gauza ezin epikoagoa iruditzen zait, Edo eta hemen luze gabe Ernaini buruz hitz egin dugu, duela hilabete batzuk, Kataluniako prozesaren sententziaren ostean, hemen izan ziren hori mobilizazio, gazte mobilizazio erraldoi horiek eta sentada horiek, ertzaintzaren aurrean eta eskuak gora, baketsuak, baina tinkoak eta irmoak, niri gauza ezin epikoagoa iruditzen zait.
nola ezin epikoagoa iruditzen zaidan esaterako investidura saioan, bai, Mertxe Aizpuruak eta Oskar Matutek, egin zuten interbentzioa, ez? Ez dakite boxekoei horren epikoa iruditu zitzaien, baina niri, oio ipurdia jarri zitzaidan, ez? Historikoa izan zen. Esan nahi dudana da, nire ustez, egin handi batean, ez? Nola baite, eztabaida hori gaindituta dago, alegia, ezker abertzalearen egungo praktikak, egungo eskaintzak, militanteak lanerako eskaintza horrek, jakin du, nolabait, epika berri bat sortzen eta gizarteratzen, ez? Azken batean jakin du, zen eta nola lotzen zaio jendea eta konkretuki edo zergatik, ez? Gazteak horrelako egitasmo bati. Nik ez dut uste iraganean lotzen zitzaizkionik, ez borroka armatuagatik, ez dakit, beste halako, ez dakit, molde, esango dugu, konfrontaziozko molde bortitz edo eta gogorrengatik, ez? Nik uste dut nagusiki gauza bategatik lotu izan zaiola eta orain ere lotzen zaiola eta etorkizunean lotuko zaiola. Eta da nagusiki, badelako egitasmo kolektibo eraldatzaile asebetegarri bat. Uste dute Pepe Mujika dela esaten duena, ez? Ez dagoela supermerkatu batera joaterik eta zoriontasuna erosterik, ez? Ez dago, beste gauza asko bai, apalak beteta daude, zoriontasuna ezin da erosi. Galdera da, berak esaten du, ez ezerk ematen du zoriontasuna. Ez, eta berak erantzuten du modu hontan, eta da, azken batean ingurukoen alde, gehiengoen alde, borrokatzeak, nolabait mundu justuago eta hobe baten alde egitearen aldeko konpromisoak horrek ematen du zoriontasuna. Zentzu hortan nik uste dut, egin batean, edo bere nolabait tamainan, baina ezker abertzaleak historikoki eta egun ere, gai izaten ari dela hori eskaintzeko. Egitasmo kolektibo bat, borroka egitasmo bat, bere txikian, besteak beste, gai dena, egitasmo horren parte garen hoi eta parte izan nahi dugun hoi, edo gure bizitzei, zentzu bat emateko, zentzu eraldatzaile eta zentzu nolabait eraikitzaile bat, ez? Eta ez da gutxi hori, gizarte batean zeinetan, azken batean individualismoak, eta individualismoari lotutako joera guztiak, besteak beste eragiten ari den horrelako hutsune existentzial bat, ez? Ez dagoena betetzerik, ez konsumismoarekin, ez drogomen bekotasunarekin, ez sistemak eskaintzen dituen halako nolabait aukera edo ustezko ihesbideekin, ez? Ez, beti mantenduko da hor hutsune hori, ez? Ez bada, lotzen gatzaizkiolako, esan bezala, ezker abertzalearenaren moduko edo ezkerreko subiranismoaren moduko proiektu kolektibo eraldatzaile bati. Eta bukatzeko, aipatutakoen bat hausnarketa ere, aterako dira, eta ezker abertzalearen osasuna ere, nolabait barnen mailari dagokionean eta antolakuntzari dagokionean, nolabait egiaztatu edo frogatuko ditugu ate joka dagoen batetik sorturen kongresuan eta ondoren EH Bilduren kongresuan ere. Bai, ate joka ditugu berriro. Gezurra dirudi, baina oso azkar pasatzen da denbora, bai. Dirudi luke atzo bertan geundela, aurreko kongresuetan. Bai, eta, bi kongresu horiek ere, biak ere, oso importanteak izango dira, nolabait, balioko dutelako, azken 3-4 urte hauetan, bai batean zein bestean, bai sortun, bai EH Bildun, egindako ibilbidean nolabait, baieztatzeko edo, eta horietan sakontzeko, Konkretuki, sorturenaz ari garela, dagoeneko hasi gara, prestatzen, bizkat aurre prestaketetan eta bar, otsailaren 8an badugu nazio batzar bat, eta bertan aurkeztuko dugu, edo zuzendaritzak aurkeztuko du pixkatzen zein asmo duen kongresu horrekiko, eta beraz bertan militantziak kasuan onartuko du. Baina gutxi gora bera, dagoeneko bueltak ematen ari gatzaizkio, zer nola planteatu kongresuari. Eta asmoen artean badugu, lehen fase edo aldi batean, halako elkarrizketa, asaio edo ariketa erraldoi bat egiteko, gure militantziarekin eta oinarriarekin, helburu izango duena, batetik zoardiaren, garaiko, aurreko kongresuko ponentzia horien balantze bat egiteko, eta ikusteko edo neurtzeko zein puntutan edo zein gaietan behar duten egokipen bat, sakontze bat edo emendakin bat. Eta horren ostean, nolabait, nahiko genuke ja bigarren fase batiekin, propioki, kongresuala, deituko genukeena, zeinetan, zuzendaritzak beharko lukeen aurkeztuko duen, hurrengo 4 urteetarako, bai hildo politikoa eta bai nolabait antolaketa planteamendua edo antolaketa eredua.
Gure ustez, edo gure asmoetan behintzat, oso, hori ez, zohardiaren aurreko ponentzien nolabait norabidean, ez? Guretzako, oso norabide egokia izan zelako garaian, ez? Kongresu horretan markatu genuena, eta fruituak begien bistan dira. Esan nahi dut edonora begiratuta ere, ezker abertzalearen beraren, ez, nolai birsortzetik, ez, eta birsortze horrek izan duen, arrakastatik, ez, hori, eta jarraituta EH Bildun bertan, ez, edo EH Bildu berri horren eraikuntzaren alde, garaian egindako apustuak izan duen ere arrakastatik, ez, berriro diote, datuak mahai gainean daude edo begien bistan dira, ez, laktu elektoral ez ari baldin bagara, azken konbokatoria elektoraletan, inoizko onenak izan dira, ez, EH Bilduren beraren nolabait indartzeaz eta zabalpenaz ari baldin bagara, aurrekoan eman zuten datua, ez, dagoeneko 13.500 izen emandako baino gehiago daude, eta hori asko da, gaur egun, gainerako alderdiek nolabait duten afiliazio eta militante kopururako, ez. Baina gero, begiratzen badiogu kaleari, zen eta zohardia batez ere horren aldeko apustua izan zen, ez? Kale dinamikak, herri mugimenduak nolabait sustatu, aktibatu eta bultzatzekoak azken batean, ikusi dugu nola azken urteetan, ez? Mugimendu horiek, ez? Aspaldian, baino biziago, ez? Izan diren eta mobilizazio almen handiagoarekin, eta hori noski ez zaio ezker abertzaleari edo sorturi zor, ez? Ez esklusiban bederen, baina egin batean, edo egin batean bederen, ezker abertzaleari sorturi ere zor zaio. Beraz, guk uste dugu, esandakoa, duela 4 urte markatutako norabidea egokia izan zala, egokia dela, eta gure ustez, kongresu honek balio beharko luke norabide hori erresteko eta norabide horretan sakontzeko, ez? Beti ere, sorturen helburu nagusi den horri jarraiki, ez? Ritmoa bizitu, esaten dugu guk, ez? Eta hori dugu, ez? Erakunde honen funtzio nagusitzat, ez? Esparru guztietan ere, nolabait, gure herriaren askapen prozesu hori azkartzea, bizitzea edo eraginkortzea, ez? Egutegian, otsailaren 8ko data horrekin geratuko gara, ziur aurreko egunetan ere hainbat gai izango ditugula hizpide, tartean hemen azaldutako batzuk, Arkaitz Rodríguez, eskerrik asko. Mi esker zuei. Eta ikusleoi gogoratu, gurean gaur albistegi zerbitzuetan eta gakoak saioan informazioa eta analizia eskuragarri izango duzuela, eta nola ez, Amaika.eusen eta Amaika Telebistaren Facebook, Twitter, Instagram eta YouTubeko profiletan. Gure partetik besterik ez, eta gabon pasa.